Euskal Errepublika lortu arte eta legeak kala behartuta agintzen dut. Ainize Gaztaka. Unaite Jalako Sano. Ainize Gaztaka. Aitor Fernández de Pinedo Rodríguez. Ainize Gaztaka. Estibaliz Gorostiaga Uriarte. Ainize Gaztaka. Ainize Gaztaka Martínez. Asko zinegotzi guztiei, gaur herriarekiko hartu duzuen konpromisoagatik eta zuei, EH Bilduko kidei eta Uniako kidei nigan jarri izan duzuen konfidantzagatik, bihotzez. Orain hemen gaude guztiei dagokigu lanean hasi, gogo, ilusioz eta ardura politikoaz. Herritarrek gugan jarri duten konfidantzari merezi duen bezala erantzun behar diegu. Errespetuz, herritarrak entzuten, eta apaltasun osoz, herria gure burua izango da. Eta horreko lau urtetarako, ilusioz beterikoak izan daitezela, opa dizuet. Eta, aitamen berezi bat egin nahi dut. Aitzol, aiur, maite zaituzte. Bidea. Thank you.